Guretzako uste dut gure zenan, ero sortzen momentutik beratetik barruan daukagun kontu bat dala, ez? Ta Antain xedia bera da azkenean gure inguruko baso ekosistemak modu egoki baten kudeatzea eta bertatik ekosistema zerbitzu desberdinak modu orekatu baten ateratzea. Zentzu hortan askotan hitz egiten dugu optimizazio baten beharraz, optimizazio baten beharrean gazela, maksimizazio prozesuetatik alde eginez, ez? Azkenean intentsifikatzeko sasoia izan da 20. mendian eta muga danak gainditu ditugu planeta honenak. Zentzu hortan kontsumoa eta energia kontsumoa bera eredu bada, baina baita baso ekosistemetatik kontsumitzen dienak murriztea derrigorrezkoa ikusten dugu. Desazkundea bera gaur aipatu dan bezala, ero prozesuan bertan aipatu dan bezala, derrigorrez egin beharko dan zerbait da. Orduan, trantsizio energetiko hori ardatz hartuta, ero zerbait bultzada, ero akuiluen lan bezala, derrigorra, osea, bai, kudeaketa eredu ezberdinen inguruko gogoeta egiten dugun heinean, derrigorra pentsatzen jaku hori ez baitan jartzea. Ez baitan jartzea, gogoeta bat itia, eta eskualde bezala, Debagoienan kasuan, baina behar bada, kontsumitzaile masibo garen, horren baitan, ez baitan jartzea gure kontsumo ereduak eta gure modelo energetikoa, nola ez, kontsumo eredu horren baitan. Tantai Baso Jabe Kooperatibatik argitzen prozesuan hasieratik parte hartzea erabaki ginen. Aurretik abiatu izan diazen inertzia batzuei lotuta eta gure zena, zelabait jendartean edo espazialki banatzen da Debagoienetik abiatu zan eta beste leku batzutara ere hedatzen da, baina Debagoienan zentratuta argitzenek planteatzen dauen galdera erantzutea deliberazio prozesu honetan oso garrantzitsua pentsatzen jaku. Bere horretan, hobekuntza bat, edo hobekuntza nabarmenak atera daitezkelako bertatik. Edo izenak berak esaten dauenan bezala, behintzat, jendarte honen, Debagoieneko jendarte honen iritzia argituko dugulako, ez. Gure ustez desazkundean zentratu beharko litzake, ondorioak, baina ikusiko dugu benetan, Debagoieneko jendeak zer argitzen gaitun.